Zentro teknologiko bat gara, eta badakigu enpresek zailtasunak dituztela gaur egun gainditu behar ditugun erronka eta aldaketen aurrean. Gaikerren ikerketa aplikatua egiten dugu eta zerbitzu teknologiko eta berritzaileak eskaintzen ditugu, erronka horiei irtenbideak emateko. Teknologiaren erabilera sustatzen dugu, enpresa sarearen lehiakortasuna hobetzen laguntzeko funtsezko tresna gisa. Hainbat sektoretarako soluzioak ematen ditugu, hala nola aeronautikarako, trenbiderako, automobilgintzarako, eraikuntzarako, elikadurarako, ingurumenarako, birziklapenarako, ontzi eta enbalajetarako, osasunerako, industria farmazeutikorako eta dermokosmetikarako. Beti ere aholkularitza eta laguntza zerbitzu osoa bermatuz. Soluzio horiek garatzeko, gure espezializazio arloekin lotutako ezagutza atzematen eta garatzen dugu. Bioteknologia. Konposite jasangarriak. Polimero funtzional eta jasangarriak. Birziklapena eta ekonomia zirkularra. Jakintza arlo horietan dugun gaitasunari eta esperientziari esker, oso proiektu berritzaileetan lan egin dezakegu eta industriarako emaitza berritzaile eta erabilgarriak lortzen ditugu. Proiektu horietako batzuk gure ekimenez sortu dira eta askotan patzuergoetan garatzen ditugu estatuko eta nazioarteko erreferentziazko beste ikerketa erakunde batzuekin batera. Beste proiektu batzuk enpresentzako egiten ditugu zuzenean eta horietan gure bezeroen erronka konpondu edo haien behar teknologikoak asetzen ditugu. Gaikerren ibilbide luzea dugu ikerketan eta enpresa sareari zerbitzua ematen, eta horrela balioa garatzen dugu bai industriarako, bai gizarterako eta ingurumenarako. Berrikuntzaren eta bikaintasunaren zale amorratuak diren 120 profesional baino gehiago osatutako taldea dugu, eta gure jarduera eremuetan erreferentziazko ikertzaile taldea dugu. Gure azken belaunaldiko instalazio eta ekipamenduei esker lan baldintza eta emaitza ezin hobeak bermatzen ditugu. Akreditazio eta ziurtagiri ugari ditugu, egiten ditugun jardueren zorroztasuna eta kalitatea bermatzen dutena. Gure 4 hamarkadako ibilbideari esker, Gaikerren industria sektorean eragin handia duten ekimen teknologikoen buru izateko gai gara. Teknologiak ikertu eta garatu egiten ditugu, baina ezagutza zientifiko teknologikoa komunitate akademikoan eta gizartean zabaltzen laguntzen dugu ere. Bizkaian kokatuta gaude, eta nazioarteko kolaboratzaile sare bat dugu. Aktiboki lan egiten dugu enpresekin eta beste eragile teknologiko batzuekin, abangoardiako ezagutza lortzeko eta gure gaitasunak testu inguru lehiakor eta zorrotz batean egiaztatzeko. Gaikerrek enpresei laguntzen die, bizigaren gizartearen erronkak eta transizioak gainditzeko eta mundu hobea eraikitzeko konpromiso irmoarekin.